Bermeoko Alkartasuna dantza taldeak egurre ikuskizuna eskainiko du larunbatean, uztailaren 14an, bere urteko dantza ekitaldian. Ikuskizuna Bermeoko Hartza frontoian izango da gaueko 10etan, eta sarrera doainik izango da. Bere izenak dioen moduan, egurre izango da ikuskizun honen protagonista nagusia. Izan ere, dantza guztietan, egurregaz egindako tresna ezberdinak presente egongo dira, makillak, arkuak, txokoloak eta bar. Ildo horretan, txalaparteren soinuak ere entzuteko eta kasarranka dantza ikusteko aukera izango dugu ikuskizun berezi horretan. 50 dantzari eta musikari inguru parte hartuko dute ekitaldian, eta sorpresaren bat ere izango da. Bermeoko Alkartasuna dantza taldeak adierazi duenez, ikuskizun honetan, herritarrek Euskal Herriko dantza ezberdinetan egurraren erabilera ezagutu ahal izango dute.